Nik ikasi neban lehen hezkuntzako gradua hezkuntza bereziko aipamenarekin eta karreria amaitzu nebanean sentitzen neban jarraitu binebala formatzen eta elikatzen eta horregatik aukeratu neban aurre hezkuntzako gradua itxia, bai gogoak neukasalako bai gradu hori ikasteko eta ezagutzeko bai. Orduan dezidiu neban Bilbora egingo nebala buelta bizitzen, orduan aurre hezkuntzako gradua eskintze usten semipresentzialean itxia eta orduan hori aukeratu neban, eta gero bai emo usten aukeria psikomotrizitateko aipamena itzeko asteburutan. Lehenengo gradua amaitu eta segiduan deitu zidatela lan egiteko Bilboko Urretxendorra ikastolan eta ordezkapen hori urte betera luzatu zen eta orduan bigarren gradu hau semipresentzialen egitea aukera mandit lana eta ikasketak aldi berean egiteko. Egia da irakasleen laguntzarekin eta onlineko plataformarekin modelekin asko erraztu didala nire ibilbidea. Azkenean bai irakasleak kontuan hartzen dute lanean zauden edo zauden eta horrek bai aukera mandit nire ritmora lanak aurrera eramateko eta aipatzen duten bide lagun hori izatea hori sentitu dela beraien partetik. Badaukat oraindik gogoa ikasten jarraitzeko, azkenean irakasle izateko bai etengabeko formakuntza baten egon behar gara eta oso garrantzitsua iruditzen zait lan horretan jarraitzea.